Kaixo, arratzaldeo mundu guztiari, ongietorri Portugaleteko nazioarteko folklore jaialdiaren bigarren egunera gogoratu, 59. edizioan murgilduta gaudela, buru belarri sartuta eta eguraldi honak lagunduta beste behin munduko dantzen inguruan zeo zer gehiago entzuteko aukera izango dugu eta hori bakarrik zuzeneko dantzekin gozatzeko parada ere. Gaurkoan, konbidatu nagusi bi izango ditugu, batetik Brasil eta bestetik Kazakhstan. Lehenengo, Hego Amerikako konbidatuarekin hasiko dugu gaurko emanaldia. Recifera joango gara. Esan Brasil, askok jakingo duzue, herrialde erraldoia dela, 203 milioi pertsona bizi dira Brasilen gaur egun, eta Recife oso herri edo hiri populatua dela esango dizuet. 1.600.000 pertsona bizi dira Atlantiar Ozeanoan dagoen herri edo hiri handi horretan. Esan oso ekialdean dagoen Brasilgo hiria dela, eta duela mendeak, orain dela pilo bat mende, Afrikatik makina bat biztanle joan ziren Brasilera, eta hortik Nataletik eta Recifetik sartu ziren, eta urteen poderioz eta mendeen poderioz Brasilen, eta bereziki Pernambukoko estadu horretan, sekulako nasketa egonda. Afrikarrak batu dira portugesekin eta Amazonea inguruan bizi ziren indioekin. Horrek sekulako estanda, sekulako kolorea eta sekulako aberastasuna utzi du Brasilen. Eta hori borborrean egonda beti eta haien kulturaren DNA-an oso ondo txertatuta dago. Eta horren zertzela batzuk ikusiko dituzue nola ez holtza gainean gaur hementxe Portugaleten. Recifeko Ballet de Kultura Negra taldekoak etorri zaizkigu, eta jarraian 3 dantza ikusiko dituzue. Lehenengo emakumeak izango dira protagonista. Emakumen liraintasuna, edertasuna izango duzue bidelagun. Gero gizonen txanda izango da. Gizonek indarra erakutsiko digute. Dantza sendo baten bitartez etorriko dira taula gainera. Eta haiekin batera musika tresnak. Atzo esaten bageni zuen Keniak sekulako perkutsio errepertoria ekarri izan zuela, zer esanik ez gaur Brasilek dakarrenarekin. Hortxe ikusten dituzue timbalak, jenbeak, bongoak, eta bar luzea dago hor. Hainbat musika tresna ekarri dituzte eta perkutsioan oinarrituta dago gaur brasildarrek emango diguten erakustaldia. Eta amaitzeko, aipatu ditugu emakumen edertasuna, gizonen sendotasuna. Eta brasildarrek beti izan dute oso beroak izatearen ospea. Ospe hori ondo merezita daukatenaren seinale, hementxe 3. dantzan ikusiko duzue. Sekulako sensualidadea izango da hementxe, goigoian. Nos vamos a Brasil y vamos a dar la bienvenida al Ballet de Cultura Negra que viene desde el estado de Pernambuco, desde Recife, un lugar dentro de Brasil donde la fuerza del mestizaje y la mezcla de culturas se vive diariamente. El carnaval es una de las expresiones culturales más importantes y hay una calle, Galo, que es allí mismo, en Recife, y deciros que en esa calle se reúnen miles y miles de brasileiros y brasileiras para celebrar el carnaval. Vamos a ver sensualidad, vamos a ver fuerza y vamos a ver belleza. Y ojo al grupo instrumental que nos traen desde Recife, compuesto de jembés, bongos, timbales y un largo etcétera. Txalo bero bat, Recifeko Ballet de Kultura Negrarentzat.
Niro core babá. Ati é moemo, ati é mimi. Babá o ati de Cambeuru, onureu com salé. Óbolo é a xebelebé de Francori, a cori gere. Chegou a caixera, lovango, lomi. Egum palaica. Pode jorier!
Brasiletik, Recifetik, Baledo Kultura Negra, txaloak eurentzat! Azelako indar erakustaldia, Jenben, bongoen, timbalen bitartez, perkutsioan, maisuak, adituak, benetan. Bestelako zonalde batera, munduko beste bazter baterako hegaldi hartuko dugu orain, eta Kazajstanera joango gara. Asia eta Europa arteko zonalde horretan dagoen herrialde erraldoia. Munduan handienak diren 9. herrialdeen artean dago, 9. postuan, baina kontua da, aurretik dituela Txina, India, Brasil, eta holako beste batzuk. 9. tokian, tamainuz zerrendatutako herrialdeen lista horretan. Kazajstan oso antzinako herrialdea da kulturaz, izan ere, orain dela mende ugari, unoak egon ziren, pentsa, Atila handizik ibilitakoa. Eta gero, Gengis Khan, ezagun egingo zaizu ez da, Gengis Khan? Baiala ez? Bueno, Gengis Khanen semeetariko batek biheratu zuen olako disidentzia moduko bat, eta hortik banatzen hasi ziren uzbekiarrak, kazajiarrak, kirgiztarrak, eta hortxe sortu zen zonale zabal-zabala. Gero, 1926 urtean, Kazajstango Republika sortu zen, gero, Sobiet Batasuneko errepubliketariko bat izan zen, eta gaur egun herrialde independentea da, Astana, hiriburua, lehentxe esan dizuet, Brasilen 203 milioi pertsona bizi zirela, Kazajstanen 20 milioi pertsona. Uralen eta Altai mendien artean dago. Ez du ozeanorik ikutzen, eta ozeanorik ikutzen ez duen munduko herrialderik handiena da gaur egun. Itsasoak baditu, Kaspiar itsasoa eta Aral itsasoa. Eta esango dizuet goialdean estepa dagoela. Eta geratu izen honekin, estepa. Oso zonalde gogorra, klimatologikoki oso gogorra, hotza eta sikua aldi berean. Eta estepa dantzetan agertuko da. Dantza baten baino gehiagotan ikusiko duzue. Eta hegoaldeko basamortuak ere. Hegoaldea basamortuz josita dagoelako, baina nahiko zonalde antzua izan arren, nahiko zonalde marroia eta berotsua izan arren, artzaintza da nagusi. Eta ardiak eta artzainak ibili izan dira eta badabiltz oraindik ere. Lehenengo dantza baten bitartez, gazte nekazariak ikusiko ditugu. Gazte nekazariak estepara joaten, estepako lautada zabaletara, lautada lau eta ondietara, haien kirolak praktikatzera, eta horien artean arku tiroa izango da haietariko bat. Gerotxoago, emakumeen presentzia ere ikarriko digute Kazajstanetik, edertasuna, nola ez, eta baita ere, eskontza baten testigu izango gara. Gizon bat eta emakume bat, eskontzean daudela, aitite eta mama agertuko dira. Haiei, etorkizun oparo bat, opatuko diete, eta desira hori ere, hementxe, taula gainean egongo da. Eta estepara itzuliko gara, estepa, eiztarien eta eizaren lekua ere izan delako mendeetan. Gengis Khanen itzelesko fama izan zuen horrena, baita gudetan eta gerretan ondoaritzearena ere, baina kontua da, historiak esaten duela, antzinako pizti bat harrapatzen saiatu zirela behin ehiztari batzuk, eta kontua da, pizti horrek oso azal distiratsua zeukala, eta eguzkiaren distirarekin ikusezin bihurtzen zela. Inork ezin izan zuen pizti hori harrapatu, eta horrezkero, pizti hori sakratu bihurtu zen, eta pizti sakratu hori oso garrantzitsua da Kazajstango kulturan. Hori ere, hementxe ikusiko duzue. Desde Kazajstán nos viene el grupo folclórico NAS, desde su capital, desde Astana. Y nos van a traer aquí las danzas de la estepa, la cultura del movimiento, de la cultura también de los hombres y las mujeres que se juntan en los ritos como es una boda, y vais a ver aquí, vais a ser testigos de un matrimonio entre un hombre y una mujer, y vendrán Aitite y Amama a desearles un futuro próspero. Es uno de los países más grandes del mundo y viene desde la época de Gengis Khan. Os dejo con el grupo folclórico NAS desde Astana, Kazajstán. ¡Chalo Berovat!
Zelan zaudete? Ondo, gustora? Bai, postekoa da. Bueno, Kazajastango estepa hotzetatik orain, Brasilgo bero umelera, bero eze horretara egingo dugu salto eta Pernambukora bueltatuko gara, Recifera. Lehen esaten izuen inauteriek sekulako garrantzia daukatela eta kontu izue. Hortxe, Recifen, Galo da Madrugada kalean dago, Brasilgo talde karnabaleskorik handiena, edo inauteriak antolatzen dituen talderik handiena. Gogoratu Recifen bakarrik 1.106.000 lagun bizi direla. Lehentxeago ere komentatu dugu Brasil dela kulturen eta arrazen arilkatze oso aberatsa, oso nahasketa potentea. Eta erlijioari erreparatzen badiogu, hortxe oso ondo ulertuko dugu hori. Alde batetik, portugesen katolizismoa dagoelako, Afrikarren animismoa eta baita Amazoniako indioen sinizkera talde handi hori. Jesus haurtxoa badaukate, baina ez dituzte hemen ezagutzen ditugun 3 errege magoak. 3 errege magoak ez dira Melchor, Gaspar eta Baltasar. Lehenengo erregeak kapa eta espata dauka, zuria da. Bigarrena, Afrikarra beltza. Eta 3. erregea, Amazoniako indioa. Behituzelako 3 errege dituzten Brasilen. Erlijiotik musikara salto eginda, lehentxeagoi aipatu ditugu perkutsio instrumentuak. Asko dira, anitzak, oso aberatsak. Eta baita horiekin sortzen dituzten erritmoak ere. Recifeko kaleetan duela urte asko sortu zen freboa, sortu zen marakatu erritmoa. Eta gero marakaturen garapenarekin sortu zen mango beat. Eta mango beat hortik ere rapak apurtxu bat ere edan omen du. Kontua da Brasilek daukala oso formula sekretu emankorra. Alde batetik erritmo biziak, oso deigarriak, musika indartsua, bestetik dantza. Eta 3. hori guztia janzteko koloreak erabiltzen badituzu, arrasa eta kultura nahasketak, azkenean formula arrakastatxu batek urteten da hortik eta hori izaten da protagonista. Oraingoan, Pernambukora bueltatuko gara, eta kasu honetan Afrikatik ekarritako eizarekin lotura daukan dantza bat ikusiko dugu. Lehoi faltsuaren dantza. Lehoi faltsuaren dantzak eiztari bat izango du protagonista. Eta eiztari hori doaitsua izango da, eta doai onak izateko erritu moduko bat egingo diote. Eta lehoiaren indarra transmitituko diote. Eta orduan bai, eiztari bikain baten bihurtuko da bera. Nos vamos a ir a Brasil de nuevo, vamos al estado de Pernambuco, a Recife, donde hemos comentado antes que el carnaval por antonomasia es uno de los pilares de la cultura de esta ciudad enorme de 1.600.000 habitantes. Deciros que Brasil es una mezcla de culturas y eso también se ve en la religión. Tenemos el catolicismo de los portugueses, el animismo de los africanos y también las culturas y las deidades de los indios de la Amazonía. Y en la danza que van a tomar parte ahora los danzaris y las danzaris de Recife, del ballet do Cultura Negra, veremos el mundo de la caza. Y el mundo de la caza desde la fórmula mágica de convertir al guerrero, al cazador, en un león. No hay mejor cazador en la selva que un león. Y todas las bondades y todos los bienhaceres del león se los van a transmitir a este cazador, que va a ser uno de los danzaris que vais a tener aquí mismo en el tablado de la canilla. Os pido un fuerte aplauso para el Ballet do Cultura Negra do Recife. Ele
cachimbarile, musaquendo e cachimbarile. Oi cachimbarile, quendo e cachimbarile. Oi cachimbarile, musaquendo e cachimbarile. Olha quando e cachimbarile, lele quando e cachimbarile. Olha quando e cachimbarile, sa quando e cachimbarile. Oi cachimbarile, quando e cachimbarile. Musaquendo e cachimbarile.
Tira, ez dago hitzik, ez dago berbarik. Muito obrigado, Brasildik, Escuela do Cultura Negra, Recife, Pernambuco. Bueno, ballet do Kultura Negra taldekoak ikusi dituzue, entzun dituzue. Zelako soinu apurkorra, zelako soinu indartsua. Eta orain beste soinu mota batera egingo du salto, ostara be. Kasu honetan, kadentziara goaz, harmonia leunera goaz, hortxe lurra hartuko dugu. Eta Kazakistanera itzuliko gara, Astanara goaz, hiriburura berriro ere. Kontua da, naz talde folklorikoa emetxe izango dugula, eta lehenengo eta behin abestiak izango dira protagonista. Abestietan musika entzungo duzue, baina baita bakarka arituko diren abeslariak ere. Kazakstanen, olako bakarkako zuzenekoak, olako abestiak ere, oinarrizkoak izaten direlako haien kulturan. Musika tresnei erreparatuta ikusiko dituzue. Arizko musika tresnak gailentzen direla, bibolin batzuk ikusiko dituzue, eta kaso, lauzaren antzeko musika tresna mota bat, dironba izena dauka horrek, eta ez dironba bakarrik baizik eta dironba bas izeneko beste bat dago, eta horrekin lortzen dute Kazakistango soinu berezi hori. Dantzan, ikusiko ditugunak orain, kolorez aldatuta etorriko zaizkigu. Erropetan, mutiletan eta nesketan gorriak hartuko du lekua orain, eta bota beltzen soinua ere, eta mugimendu biziak izango dira oraintxe ere taula gainean. Batetik esan, esteparen haunditasun hori isladatu nahi dutela berriro ere dantzekin. Milaka eta milaka kilometro kuadro dituen herrialde erraldoia da Kazakhstan, eta gero txikitasunak ere edertasuna handia daukala erakusteko, neskato baten edertasuna izango da protagonista, Kazakhstango naz talde folklorikoak ekarriko digun dantza baten, beraz adi, txikitasun hori ere ederretik asko izango duelako. Lehen erlijioak aipatu ditugu Brasilen, aipatu ditzagun ere Kazakhstanen. Biztanleriaren 60% inguru musulmana da, eta gutxiengo bat Eliza ortodoxoarekin lerrokatuta dago, errusiarren ortodoxismo horrekin. Volvemos a Kazajstán y nos vamos hasta Astana, hasta la capital de nuevo, y del sonido vibrante y fuerte de Brasil vamos a aterrizar en la cadencia, en la armonía fina que nos trae el grupo kazajo. Veis los instrumentos musicales y denotáis ahí algunos violines. También deciros que hay unas especie de laudes que ellos les llaman diromba o diromba bass y que le dan también ese sonido al grupo kazajo. Nos van a volver a llevar a la magnitud enorme de las estepas y vamos a ver también la belleza en lo pequeño, la belleza de una niña que también aparecerá encima del escenario. Os pido un fuerte aplauso para el grupo folclórico NAS.
domalaydı kurbası. Hey karna jorga oynanlar, koy desedi koymanlar, koş yürüktün şattığı del osılay koylanır. Killi bir misin kayda, del osılay kün kayda, oynanızlar jamağa, bilinizdir mundayda. Bili bili şıkıttır, janıp durgan ömüttür, şıkkanınca toktama mangayından tanıttır. Bili kızlar buralı, savuk sayran kuralı, janlasındır ot sezin şürükterden sıralı. Hey karra jorga oynanlar, koy desedi koymandar, koş yürüktün şattığı del osılay koylanlar. Killi bir misin kaygan, del osılay kün kayda, oynanızlar jamağa, bilinizdir bundayda. Bili sulu, qanday g'ajab gülü, sırtımdasın savsağın, toqımdasın kılı. Anau turgan köşetke, sütümde dau oynetke, talay talay jigitten jireklerin söyletke. Hey karra jorga oynanlar, koy desedi koymanlar, koş yürüktün şattığı del osılay koylanır. Killi bir misin kaygan, del osılay kün kayda, oynanızlar jamağa, bilinizdir bundayda.
Kazakstan aldetik etorritako dantzariak agurtuko ditugu, txaloak haientzat! Hauze izan da, Kazakstanetik etorritako naz dantza talde folklorikoaren zuzenekoa, Brasiletik, Recifetik izan ditugu ere, Eskuela de Ballet de Kultura Negrakoak, eta Jaun Andreak, gure aldetik eta dantzarien aldetik, eskerrik asko, hementxe gotearren, hauze izan da dena, eta bihar 9:30 hementxe, etxekoak, Elai Alai dantzataldea, eta Bolivia, bien arte, Gabon pasa, agur!